egunero komunikabide gehienetan aipatzen da aurrekariak dituen norbait atxilotu dutela. Baina zehatz mehatz zer esan nahi digu albisteak? Zer esan nahi du aurrekaridun izatea? Hasteko gauza bat esan behar dizut. Zigor aurrekariak eta polizia aurrekariak berezi egin behar dira. Ez baitira gauza bera. Beraz, zigor aurrekaria diogunean eta polizia aurrekaria diogunean bi gauza esaten ari gara. Bai, noski. Poliziak atxilotu eta komisaldegira eramatea aski da polizia aurrekaria izateko. Polizia aurrekariak ez du zehazten atxiloketa arrazoizkoa izan den, ala ez, gerta daiteke norbait atxilotzea, komisaldegira eramatea eta handik ordu erdira barkamena eskatzea. Pertsona horrek, komisaldegira eraman duten horrek, ordutik aurrera polizia aurrekariak izango ditu. Beraz, inoiz atxilotuak izan diren guztiek dauzkate polizia aurrekariak? Hori da. Eta zigor aurrekariak zer dira? Aurreko adibideko pertsona, komisaldegitik epailearen gana eraman eta ark falta bat ikusi eta zigorra ezartzen badio, gure atxilotuak, polizia aurrekariak ez ezik, zigor aurrekariak ere izango ditu, ordutik aurrera. Baina epaileak atxilotuaren ekintzetan utxegiterik ezpadu ikusten, izango alditu zigor aurrekariak. Ez. Epaileak falta egin duela erabakitzen badu bakarrik, izango ditu pertsona batek zigor aurrekariak. Orduan, zergatik erabiltzen dugu komunikabideok aurrekari hitza etengabe pertsona bat gaizkile arriskutsua dela frogatua balego bezala? Galdera, aproposa, zurea. Nik ez daukat erantzunik. Gutako bakoitzak bizitzan zehar bilatu eta aurkitu behar dugun zerbait dela iruditzen zait. Onerako, zein txarrerako.